Neska baten bila nabil. Ige beltzaren atauka, jertxe gorri bat, altuera ertaina. Norbaitek ikusi du? Ez? Ha! Hor zaude! I? Bai, zu, zu. Baina, zer gertatzen da? Zer gertatzen da? Zer gertatzen da? Entzun guztiok, mesedez. Hemen lasai-lasai ikusten duzuen neska honek, entzun ondo zer esan duen, eh? Entzun. Bai, bai, ya me cuentas etxera iristean, en la cena. Ya me cuentas etxera iristean, en la cena. Baina uzer da, euskastellano ara? Ba, dakindik horrela hitz egiten du. Ha, zuk horrela hitz egiten duzu. Baina zu bat izu euskara zondo hitz egiten ala? Bai. Bai? Ea ba, ea egia de. Beitu nik esa erabat esango dizut eta ea esmatzen duzun euskaraz nola esaten den. Entzun da, mamese dez. Ponte la txapela y anda por el mundo. Txapela buruan eta ibili buruan. Ah, oso no, bueno, badakiela denudi, eh? Zer bai pentsatzen ari naiz, lehiaketa bat egin guantzen duken irekin? Da zer emango di, asura bat esan. Piruleta bat? Piruleta bat, ozera hori bakarrik. Ez du bihot formakoa, eh? Ah, bueno, bale, formakoan bai, formakoan bai. Bueno, ba, beste zera bat esango dizut, eh? Amen, du ahi, y yo aquí. Amen. Ni hemen, un año de fiesta suor. Vale, vale, alteranzis, amen. Suor eta ni hemen. Ah, bueno, bueno, son doa, ba, txalo bero bat, mesedez. No la haces un izena, bertatu? Irati. Txalo bero bat, irati di, mesedez. Irati. Pues son doa, ah, zuri ere? Beno, ba, piruleta. Hemen di bat. Son doa, bai. Eta, zuretzako beste bat. Ea, ba, nora animatzen da? Beste esaera bat asmatzeko. Venga, esan beste bat. Venga, botako den. El cuervo de Amboto solo quiere ir a Amboto. Ea, ba, nora aquí? Oso errazada, eh? Ambotuko beleak, Ambotura nahi. Oso ondo! Txalo, bero, ba! Bueno, bero, emakun zutiruleta. Beste esaera bat esango dira bukatzeko. Culo negro, le dijo el tordo al cuervo. Pelea para todos. Pelea que. Osoak, osoak, oso hondo. Txalo bero bat mesedez. Eta beste bat. Zuri ere mando dituz. Azkenekoa. Ea bat. A ver, hemendik. El vino dulce tiene cuatro ojos, pero no tiene pies. Ya. Zer. Ardo gozoa, lau begi, eta honik ez. Zerritzako pirulezak. Bai, eta